escrito. En este plato, Jesús. Bueno, y con un poquillo más de retraso de lo habitual empezamos ya nuestro informativo con los chicos de Euskal Telebista firmando. Las noticias en el plano internacional destacamos las siguientes. La guerrilla salvadoreña inflige otra dura derrota a un batallón de élite en Ladakati, causándole 80 bajas tras 48 horas de duros combates en el departamento oriental de Morazán. Por su parte, las fuerzas gubernamentales han logrado desmantelar 5 campamentos insurgentes en su gran ofensiva en la provincia de San Vicente. Dina baliatuko dugu. Zeren eta gaur izango da herri salaketa eguna, hau Txileko sindikatu nagusiak diren bostegandetik antolatua izanik hauen artean, Confederación del Cobre indatsua delarik. Independentzia inolako posibilitaterik onartzen. Frantziako presidenteak gozo arazoa dela eta bere gobernuak egin behar zuena egin duela uste du. Ezberdintasun eskubidea dagokian estatutuan agertzen dela, eta bere gobernuak gozoen itxaraponei erantzun egokia eman diola esan ez zuten atzo baiak zion. Baina inork ez hasteko estatua Frantses Errepublikan bertatua dagoela. Noticias del Estado. Satisfacción en los gobiernos de España y Francia tras las conversaciones del presidente Felipe González y el primer ministro francés Pierre Mauroy. Antes de fin de año no hubo encuentro de ambos políticos con el fin de hacer más eficaces las relaciones bilaterales. Ekonomia saileko ministro eta Gonzalezekin bostordiko bilera egin ondoren UGTko ordezkariek 4 hilabeterako plangintza ezagutu gabe jarraitzen dutela diote. Nola sortu den Zornotzako udal irratia? Bueno, hau sortu izan da, nolabait orain pare bat urte dela, eskaini genion, eskatu genion udaletxeari irrati bat antolatzea. Eta hori dela eta aurrera atera du udaletxeak onartu zuen, eta hori dela eta orain bila bete hasi gara funtzionamentuan, eta bete nahi izan dira helburuak izan dira 3. Alde batetik tokiko kultura zabaldu, bestalde euskalduntze arloan lan egin, eta azkenez ikasleak, periodismo ikasleentzat, herriko periodismo ikasleentzat eskola praktika bat izan daiten. Eta, bueno, gero nolabait erabili izan den iritzia antolatzerakoan periodismoko ikasleak izan dira zuzen. Maite, ze programak ematen dituzue orain eta ze asmoak dauzkazue? Bueno, programak ematen duguzena dira, ordua lehenengotaz goizean 11:00-etatik ordu bat arte, eta gero ordu bat erdietan ordu biek arte izaten da euskarazko programa bat. Eta arratzaldean 7:00-etatik 9:00 arte. Eta programak izaten da, informatibo egunero emoten da goizean eta arratzaldean. Eta gero, kulturataz, deportibo programak, musikala, eta abar. Eta gure asmoa da, datorren hilean, ezkegu danok estudiantea gara, eta datorren hilean ia bere programak hobeto hau egiten duguzen eta ordu gehiago emititako asmoa daukagu. Zornotzakoa lehenengo udal irratia da. Zer esan nahi du horrek zuentzat? Bueno, gurentzat uste du oso garrantzitsua dela, nolabait udaletxeek zerbizio bezala eskaintzen duelako eta beste herri guztietan ere oso interesgarria deritxogu udaletxe guztiek horrelako zerbizio bat antolatzea, nolabait kultura arloan kultura bera zabaltzeko eta bultzatzeko delako. Eta bestalde, nahi genukena da, sortzen ari diren edo sortuko diren horrelako udal irrati guztion arteko harremanak estutzea eta lotzea.